ume guztiak gozaltzen ari ziren. Ura ezen ez, ikuskizun ederra. Itzel-Andreak erretilu bat hartu zuen Arasatik, eta haren barruan jarri zituen teontzia, esne pitxerra, bere katilu platertxo kutunak, ogitzi gortua marmaledarekin, eta bezperan sobratutako pasteltxo bat. Egunkaria sakelan sartu zuen, eta aterantz joan zen esarian. Nora zoaz erretilu horrekin, ama? Galdetu zuen Laurak. Bainugelara, erantzun zuen Itzel-Andreak. Zergatik? Galdetu zuten beste bi umeek. 5 minutuko lasaialdea behar dudalako. Zuek gabe, esan zuen Itzel-Andreak. Horregaitik. Huere joan gaitezke? Galdetu zuen Lesterrek, eskaileretan gora amaren etxetik zijoazela. Ez, esan zuen Itzel-Andreak. Ezin zarete etorri. Zer egin dezakegu orduan? Galdetu zuen Laurak. Jolastu zaitezkete, esan zuen Itzel-Andreak. Behean, zuen artean, eta zaindu umetxoa. Ni ez naiz umetxo bat. Esan zuen txikiak ahopean. Itzel-Andreak urberoz bete zuen bainuontzia. Botila erdi bat bainurako apar bota zuen uretara, bainu kapela buruan sartu eta murgil egin zuen. Kikara bat te hartu zuen eta bizkarrez etzan zen, begiak itxita. Zeruan zegoen. Doinu bat joan dizut? Galdetu zuen Lesterrek, Itzel-Andreak begi bat zabaldu zuen. Orain? Galdetu zuen amak. Praktikatzen aritu naiz, zuk esan da. Esan zuen Lesterrek. Joan dizut, mesedez, une bat izango da. Ea ba, asperen egin zuen Itzel-Andreak. Eta Lester jotzen hasi zen. Ator jo zuen. Ia 4 aldiz. Orduan, Laura sartu zen. Irakurri aldizut irakurketa liburuko orrialde bat? Galdetu zuen. Ez Laura, erantzun zuen Itzel-Andreak. Zoazte bera biok. Lesterri utzi diozu bere doinua jotzen. Esan zuen Laurak. Entzun dut, ni baino gehiago maite duzu Lester. Ez da bidezkoa. Oh, ez esan inozoa, Laura, esan zuen Itzel-Andreak. Ea ba, orrialde bat bakarrik. Eta Laura irakurtzen hasi zen. Txano gorritxo ipuinaren ia 5 orri irakurri zituen. Orduan, txikia sartu zen jostailuz gainezka. Zuretzat. Esan zuen irribarre batez jostailu guztiak bainuontziko uretara jaurtiz. Eskerrik asko lastana, esan zuen Itzel-Andreak. Indarrik gabe. Ikus dezaket egunkariko txistea? Galdetu zuen Laurak. Jan dezaket pasteltxa? Galdetu zuen Lesterrek. Zaumeteko uretara zurekin? Galdetu zuen txikiak. Itzel-Andreak asperen egin zuen. Azkenean, denak sartu ziren uretara. Txikia hain askar sartu zen pijama eraztea ahaztu baizitzaion. Itzel-Andreak bainuontzitik atera lehortu zen, txabuzina jantzi eta aterantz egin zuen. Nora zoaz orain, ama? Galdetu zuen Laurak. Zukaldera, esan zuen Itzel-Andreak. Zergatik? Galdetu zuen Lesterrek. 5 minutuko lasaialdia behar dudalako. Zuek gabe? Esan zuen Itzel-Andreak. Horregaitik! Eta behera joan zen. Eta han, 3 minutu eta 45 segunduko lasaialdia izan zuen. Umeak, berarengana berriro etorri baino lehen,